Bueno, ba, gaurkoan ekintzara etorri gera, baita ere etorkizunaren inguruan hitz egitera, baina kasu honetan gaztetxoenen begietatik ikusita, ez? Jaso ditugu beraiek egin dituzten Donostia hobetzeko edo etorkizunari begira Donostia hobetzeko proposamenak eta orain guri tokatzen zaigu hauek guztiak aztertu eta erantzun bat ematea, ezta? Garrantzitsua da etorkizunarekitzeko, bueno, ikuspegi guztiak izatea, baina baita ere gaztetxoenen ikuspegiak ere, ba, bueno, garrantzitsuak izaten dira, ba, hauek ere izango direlako etorkizun horretan, ba, protagonista.